Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria Irratian kulturarloa. Euskal Herria Irratian eta Eusko ikaskuntzarekin batera, kulturaren zabalkunderako, aho belarrirako aldizkaria. Eusko ikaskuntzarekin da hain zuzen kultur erakunde honen ekimenaren berri emanez. Abenduan sartu baigara eta abenduak berehala dakarkiguna hilaren 3an Xaberko Frantzisko. Euskararen eguna, zehatzago oraindik, Euskararen nazioarteko eguna. Ez da gaur eguneko kontua, Eusko ikaskuntzak aspaldizko erabaki baitzuen Xaberko Frantziskoren eguna Euskararena izatea. Orain baino garai zailagoak ziren, eta ere, den bezala esan behar da. Eusko ikaskuntzan kudeatzailea da Jose Mari Belez de Mendizabal. Euskararen egun txarrak edo zailak edo nik uste dut egunerokoa diela, ezta? Nik uste dut oraindik horrela jarraitzen dugu, izan ere, pues bere garaian esatezen arriskutan, bereiek Eusko ikaskuntzako gizon emakumeek aldarrikatu zutenean egun hau arriskua, aipatzen zuten, arrisku hitza erabiltzen zuten, gaur egun ere horrela da. Eusko ikaskuntzak martxan ipini zuen egun hau 1958ko kongresuan, 7. kongresuan, Eusko ikaskuntzaren 7. kongresuan Miarritzen burutu zena. Eta orduan, pues Euskararen egoera ikusita, pentsatu zuten zerbait egin behar zutela, nolabait deiar bat edo izan zedin, Euskararen alde egin zitekeen guztiaren inguruan, ezta? Nik uste dut orduan ere kontuan eduki zutela Euskal Herritik kanpo zeuden giza kolektibitateak. Horiek eduki zituzten kontuan. Izan ere giza kolektibidade haietan garai hartan indarra handia zegoen. Indarra handia zegoen, denak dakigun bezala, erbesteratze prozesu luze batetik, erbestean bizi ziren personok indarra zeukaten, eta Euskal Herriko nolabaiteko sensibilidade ere bazeuen, eta bereiengan pentsatu zuten batez ere. Hemen Euskal Herrian bertan egon zitezkeen edo goten ziren edo zeuden personak ahaztu gabe, baina batez be kanpokoi begira aldarrikatu zuten egun hori. Hemen ez naiz ni hasiko abenduaren 3a Xaberko Frantzisko santu bat, zaindari baten adbokazio eta halakoak. Garai hartan horrek, ez da nola esan, plantamendu konfesionala, edo gerora horren beste gehitu edo zabaldu direnez nazioarteko eguna, baterako eta besterako. Eukizuten kontuan, egun hori ere ospatzen zela, ez da hori dudari gabe. Baina, nik ez diote kenduko, ez kutsu konfesionala, ez da ludikoa ere, porque pentsatzen duten reivindikazioetan, aldarrikapen hartan, ludikotasunak ere euki behar zuela toki, eta hala gertatu zen, nik uste dut Euskal Etxeetan eta jai moduan, Euskararen ingura baino jai moduan hartu zen egun hori, ez da. Gaurko honetara etorriko gera, esan edut aurten eta geure garai hauetan Euskara, baina zuek zehaztapen batzuk edo egin dituzue, noren eta zeren bitartez, teknologia berri, komunikaziorako gailu eta tresna berri edo, hortik ez da uste dut zuek ere. Eusko ikaskuntzak garbi eduki zuen, azkenengo urteotan garbi eduki du, batez ere mobilizatu behar genuela gizartea, edo gizarteak mobilizatu behar genituela zerien, ez da, internetetik. Interneten daukagun indarrari helduz, Eusko ikaskuntzak daukan indarrari helduz, iruditu zitaigun, bost urte hasi ginen, indar bereziz sarearen bitartez. Eta, aurten iruditu zaigu, sare sozialak ditugula, gaur egun
topagune, hainbat eta hainbat jenderen topagune, bertan ere nolabait aldarrikatu behar genuela euskararen presentzia. Eta horri eskaini diogu egun hau modu berezi batean. Nolata, beti egiten dugu olako itun, olako hitzarmen eta erakunde batekin edo personaren batekin, eta horten iruditu zitegun, kokusumusu izan zitekela, zer eta biderik egokiena, mezu hori bialtzeko sare sozialetara. Eta, beraiekin egin dugu, egiozu klik euskarari kanpaina baten pean, orduan sare sozialetan nolabaiteko, astindu bat eman nahi izan dugu, eta baita ere Eusko Ikaskuntzaren webetan sortu ditugun sare sozial txiki horietan ere. Baina propuesta zehatza zein da, sare sozial horietan zen mezuren bat edo... Mezu bat bialtzea, mezu bat baina batez ere, nolabaiteko sensazio hori berpiztuz, zerbait egin behar dugula, espazio guztiak euskarak irabazi behar ditula edo okupatu behar dituela, eta sare sozialak dira gaur egun erabiltzen diren espazio horietako bat eta oso importantea. Orduan mesua da aitzaki horren bitartez Eusko Ikaskuntzak Kokusumusuren laguntzarekin banatuko ditu kamisetak, horretarako apropos diseinatutako kamiseta batzuk, eta, horiek nolabait mezu horiek bilatzen dituztenen esku ipiniko ditugu, ezta? Baina hori aitzakia. Luzera, nik uste dut, luzera garbi daukagula, ez kamiseta baizik eta sare sozialetan gero eta euskara gehiago erabili behar dugula, aldarrikatzen ari garela. Euskararen nazioarteko eguna eta hortxe proposamena. Sare sozial berriak ala esaten zaie, izan liteke 20 edo Twitter edo Facebook, eta horixe, sare sozial berri horietan euskararen erabilera bultzatzea. Klik egiozu euskarari horixe da mezua. Blog bat egokitu eta hortxe ari dira atxikimenduak jasotzen. Kokusumusuk egindako kamiseta bat ere, blogean hor ekarpenak uzten dituztenen artean gero zozketatzeko. Horixe, klik egiozu euskarari eta mezu asko bilduko diren etxaropena eta beste puntu bat ere. Euskararen nazioarteko egunaren saria. Jose Mari Belez de Mendizabal. Momentu honetan, nik esango dira milaka txikimendu ditula, ezta, momentu honetan. Eta, ekiko ditu amendik behatzian bukatu egingo du kanpaina, eta politia izango ditek, eta areago, iruan emango dugu N-sariaren irabazlearen izena. N-saria da euskararen nazioarteko eguna. N-saria da euskararen alde, kanpo aldean, gehien egin duen, urtean gehien egin duen elkarte edo persona baten saria edo persona horri edo erakunde horri saria ematea, ezta? Eta aurten ere emango dugu. Eta hautagaiak bat ditugu eta hiruan emango dugu jakitera zein den irabazlea. Euskararen egunaz ari gara, bezperetan iaz gertatuagatik Mikel Laboaren erijotzagatik egin batean doluaren urteurrena, baina aldi berean da bereziki Iruñalde honetan une gogoangarria ere izan da. Mikel Laboa hil berritan, biharamunean Iruñan izan baitzen iaz abenduaren 2an Xabier Lete. Jendaurrean olerki liburua aurkeztu zigun, eguzentiaren esku izoztuak. Laboa galdu berriari eskenitako saio unkigarria izan zen, Lete jendaurrean agertu zen aspaldiko partez. Gerora Euskadi saria merezi izan duen liburua ere aurkeztu zuen horko zenbait olerki errezitatuz. Iazko abenduaren 2 izan zen eta Iruñeko euskararen memorian gelditzeko modukoa da. Xabier Lete adituko dugu hemen, lehendabizi azalpena gero olerkia irakurriz. Irakurtzera noan poema honek esplikazio adierazpen txiki bat behar du, bestela etzen duteke ulertuko. Poema hontan aipatzen da Bihanditz mendila. Bihanditz mendila nire sorterritik Oiartzundik ekialdera dago,
pixka bat ekialdera, Aiako harriaren aurrean eta Oiartzun eta Lesaka artean muga egiten du. Eta elurra egiten duenean edo kazkabarra, Aiako harria nola granitozkoa da eta oso lakarra, han elurrek ez dute beren zorua ondo hartzen, baina Biandiz mendia nola leuna da eta belartsua berehala txuritzen da, eta berehala ikusten dugu eta ikusten genuen poema hontan esaten dudanaren arabera. 2005 urteko azaroaren 27 igandea Lourdes bisitatzera erietxera nindoala. Azaroko arratsaldean elurra ikusi dut Bianditz mendiaren hegal gailurretan. Txuri hartan begirada itxatxirik, berriz ere negua atarian, esan diot ahots apalez nere buruari. Zer nolako unkidura elur xuriena, nerabeak ginenean herri galdu hartan. Begiratzen genituen bortuak, mendilerroak, eta han ekialdean, Nafarroa zegoela esaten ziguten, Lesaka, Baztan, Aunamendiak. Haratago, Europako erresumak, edo agian Errusia, ez baigenekien oraino ailegatzen zen mundua. Baina, mendilepo hurbil haietatik zetorkigula dena, hori ongi genekien gure ezjakin eskasean, odeiak, ekaitzak, elurrak eta negua. Eta izendatzearekin eraikitzen zirela gertakizunak, eguratzen aldaketak iragarri eta hala behartuz. Gero, laister, eguberria genuen atarian, eta olentzero ikazkina menditik jaisten zenean, sua eta mezua bailarara ekarriz, gure bihotzetan, zilarrezko txintxarriek errepikatzen zuten zorion harrituaren doinua. Penaz, begiratzen genien orduan zoritxarrekoei, eta haiengandik hurbilago ginen sentitzen, zorteak onizatearen atari epeletik usatu zituelako. Gaur, izan ginen hartatik, ia ezer ez denean geratzen, berriro txurizgantziak ikusi ditut mendiak, ekialdeko bortuetara. Begiratu dut unkitxua, eta barneratuenetik esnatu zait, denboraren abaraskaren pean estalia zegoen kantua. Goiko mendian elurra dago, errekaldean izotza. Eusko ikaskuntzarekin batera Euskal Herria Irratian kultur arloa egin dugu. Gaurko honetan euskararen egunari begira, Eusko ikaskuntzak berak proposaturik, klik egiozu euskarari, gero azkenean Xeber Leteren abots sentitua aditu dugu. Iaz hemen Iruñan planetarioan egindako agerraldi horretan egun sentiaren esku izoztuak liburuko poemak irakurriz. Eusko ikaskuntza, jakitez.